36. orrialdeko 7. ariketan emoten dizkigute lau multzo grafikoki adierazita, lau tarte edo lau bi tarte eta bi arratzerdi edo zuzenerdi, eta idatzi behar dugu, bakoitza idatzi behar dugu bai multzoeran eta bai tarteeran. Liburuan erabiltzen da puntu zuria, hemengo bataren honetan dagoena adierazteko ez dagoela, baina puntu baltzak ez dau markatzen. Hengo duguna izan hemen markatu. Puntu baltz bat, hemen beste puntu baltz bat, hemen beste bat, eta hemen beste bat. Orain, idatziko ditugu, lau hauek, bi modutan. Lehenengoa, tarteeran idazten badugu, izango da, baltza biranez kortxete biak, -1, 3, kortxete. Eta multzoeran gogoratu, x zenbaki erreala, non, -1, txikinago bardin x, txikinago bardin 3, txikinago bardin, baltza direlako zenbakiak eta kortxete direlako. Beren kasuan, lehenengoa parentesia da, eta bigarrena baltza denez kortxete. Eta hemen, lehenengoan izango da bardin barik, hau da, bat txikinago x, eta bestea txikinago do bardin 5. C. Zeren kasuan daukagu -2 kortxete, -2, baina plus infinitora llegatzen da. Beraz, plus infinito, infinitotan beti parentesia. Eta orain, x zenbaki erreala, non, hemengo xek ze betetzen dabe. Aldu idatzi, -2 txikinago bardin x dala, edo, aurreko ariketa baten geratu izan dana, posible izangoan idazte hau, x handiago bardin -2. Modu bietan ondo dago. Eta C. Zeren kasuan. Daukagu, lautik minus infinitora, ez? Beraz, minus infinito, lau, eta hemen parentesia. Eta duen, x zenbaki erreala nun, hemengo xak danak dira lau baino txikinagoak, x txikinago lau.